Aliasin problema bat daukagu hemen. Hemen ematen digute seinale bat, hiru osagai alternoekin osatuta, eta galdetzen digute, hau, muestratzen badugu, lagintzen badugu frekuentzia ezberdin hauekin, zer gertatu daiteke seinale horiekin. Badakizue, mamuak sortu daitezkela, hau lagintzen dugunean, frekuentzia batzuekin. Ikusi dezagun, ikusi dezagun. Hiru kasua. Lehen da bizi aztertu dezagun seinalea. Ja, VA da, 10 voltio amplitudeko, seno bat, eta frekuentzia honetakoa, 0,5. Beste honek ditu amplitudea 3, eta frekuentzia hau, eta honek amplitudea bat, eta frekuentzia hau. Beraz, hauek, ariketa hauetan lana egiteko, egin behar duguna da, frekuentziaren ardatza beti marraztu. Iba, txukunago jarri behar dut hemen, txukunago bat, ja, frekuentziaren bat hemen, elegantea, behar bada beste marratxo bat horrela hemen, irudikatzeko hasiera, itxuin, hola eta bertan daukagu, 10 amplitudeko, 10 voltioko, eta 0,5, orduen hemen adibidez. Hau irukatu behar, pues, altutxoa, ia, horrexeko, gezi bat, 10koa adibidez, marko, gezi aztokartu, orain bai ez, 10koa, amplitude handia, eta adibidez hemen 0,5. Gero daukagu, 3 voltiokoa eta ertzio batean. Pues beste gezitxo bat jarri badut, ondoan, baina 3 voltiokoa txikiagoa, adibidez, horrela demagun hau dela 3 voltio, txikiago ingo dugu. Ja, hemen txikitu. Demagun hau dela 3 voltioko eta ertzio batekoa, 0,5 bat, eta bestea da 5 ertziokoa eta voltio bat. Beraz, hau txikixo, baina urrunago. Demagun hau dela bat, eta 5, hemen. Baixoko zerbait. Vale. Eta esan bezala, hemen izan behar dugu, orain. Hau da, 0,5 terzioko eta 10 voltioko amplitudekoa, hemen 3 amplitudeakoa eta erzio batean, eta hau 5 terziotan, zeren ardatzo da frekuentzia, eta honek bateko amplitudea. Vale, eta honek egin behar duena, 3 atalak egiteko, hau kopiatu behar dut, 3 alditan. Iago gabe, kontrol kopi, kontrol V, hau hemen, adibidez, eta kontrol V. Bai ez? Gutxi bera bera. Txino eskuinago. Osa, egoera hau daukagu sarrerako seinaleekin, eta 3 laginketa frekuentzikin aritu behar garenez. Venga, ia lagintzen badegu seinale hau, osagai hauek dituen seinale hau, lagintzen badegu 50 marzioekin, 50 marzio. Egongo zen, hemen lagintzen badegu FM 50 erzio. Vale, hemen arazoren bat daukagu. Zuek gogoratu beti, hause, seinale bat izan behar dugu, izan ditzakegu sensore baten seinalea, izan ditzakegu interferentziak, hau da, sarreako seinale bat izan ditzakegu, ardatz honetan bertan jarri behar dugu laginketa frekuentzia nugu egongo zen, eta arazoak, eta hortarako iguale beste kolore batekin jarri dut, arazoak sortzen dira beti, honen erditik eskuinera. Hau da, hau jarrita, gero marrazten baduzue, seinale honen erdian, 25. Bueno, itxek. Ja, marra bat, onutzaino, 25 erziotan. Hau da, baldin badago zerbait hemen, ja baldin bada seinalea edo baldin bada diferentzia, baldin badago zerbait hemen mamua sortzen dira. Gogoratu. Mamuak. Kasu honetan, seinale hau hemen dagoenez eta honekin laginduta hemen ez dagoenez ezerrez, dena ok. Lagintzen badugu seinale hau abiadura honekin, irterako seinalean informazio berdina izan behar dago. Ados. Venga, ikusi ezagun zer gertatuko den, laginketa frekuentzia baldin bada 6 erziokoa. Marraztu ezagun. Orain 6 erzio gongo ziren, demagun hemen dagoela. 6 erzioko FM berdin, laginketa frekuentzia 6 erzio. Vale, beste egoera bat, eta orain hemen egin behar duzuena da, marraztu. Laginketa muestreo frekuentziaren erdiaren puntuan une gongo zen, hemen. Hau da,
txukunago, jamarko, zuzenago ateratzen den, gutxi gora bera. Hau da, 3 hertzio, eta galdera da, hemendik eskuinera badago zerbait, hau ez dago kontuan hartu beharko, badago seinaleren bat, bai, hau daukagu, beraz, hau, lagintzen badegu honekin, seinale hau. Desagertu behar da, eta mamuren bat sortu behar zaigu. Eta ze mamua sortu behar zaigu? Ba, hause, kalkulatu behar dugu, frekuentzia hau eta frekuentzia hauen arteko diferentzia, F, F berria edo F mamua edo, F jarriko dutun, edo F errorea edo. Izan behar da, seinale hau, F analogikoa, dagoela hemen, dagoela erditik arutza, ken frekuentzia den muestreo, eta sortu behar zaigu seinale berri bat, frekuentzia ontakoa. Kasu honetan zer daukagu? 5. Da, analogikoaren frekuentzia, hau da 6, berdin minus hertzio bat. Eta amplitudea da, sarrerako seinale honena, bat voltio batekoa. 5 hertzio amplitudea da voltio bat. Eta desfasea 180koa, hau negatiboa delako. Beraz, seinale hau desagertu bazaigu, eta honek eman behar digu, seinale bat, holaxekoa. Hau bihurtu behar da, aurten irterako seinalea izango genuke hau. VA izan behar da. Hau, aldaketarik gabe, 10 seno bi 0,5 t, gehi 10, t, zen hau. Hau, aldaketara gabe, muestratzen badegu frekuentzianekin. Beste hau ere bai, gehi 3 seno bi pi bat t, bale, hau berdina, baina hau desagertu zaigu. Sartu delako muestreo berriaren barruan, eta bera bihurtu da frekuentzia ontako, eta amplitude ontakoa, baina orduen negatiboa, minus amplitudea bat, seno, bi, frekuentzia bat, barkatu bat, biki bat, t. Beraz zer gertatu behar zaigu, interferentzia bat izan behar dugu, hau, eta honen artean, orduen 3 minus bat, hau geratu behar zaigu, gehi bi. Ados, 5 hertzioko eta voltio bateko seinale hori bihurtu behar zaigu. Minus batekoa. Bat hertzio batekoa eta interferentzia bat izan behar dugunekin eta hau bihurtu behar zaigu bian. Orduen, hau geratuko zaigu bi. Hau izango da. Maitza osoa. Bai. Hau geratuko zaigu bi. Minus bat honen ondorioz. Bostekoa desagertu eta hau txikitu. Koazten hirugarren kasuarekin. Honen baldin bada muestreo frekuentzia, 4 hertzio. Venga, marraztu dezagun. 4 hertzio daude hemen. Marrazten dugu muestreo frekuentzia, FM, orain 4 hertzio. Listo, marraztuta, sistema hau daukagu, egoera hau. Orain jarri behar dugu gorrian, honen erdia dagoela bian, 4 hertzio baldin bada, hau da 2 hertzio, eta zerbait erosten baldin bada hemen, mamuan bihurtu behar zaigu. Badaukagu zerbait, bai, berriz seinale hau, 5 hertziokoa eta voltio batekoa. Gauza da orain, kalkulatzen badegu errorearen, mamuaren, gorria mantenduko dut. Mantentzen badut errorearen frekuentzia, hau desagertzen da, eta sortu bazaigu berri bat dela. Hau, FA, hor daukaguna, sartzen zaiguna, ken laginketarena, kasu honetan daukagu 5, lehenu bezala, baina orain laginketa frekuentzia da 4. Beraz orain, hertzio bateko eta desfaserik gabe, eta amplitudea voltio bateko seinale bat izan behar dugu. Beraz, emaitza izan behar dugu. Hau bera, kasu honetan izan behar dugu. Hau bera, baina hau izan behar dugu positiboa. Eta hau geratu behar zaigu, 3 4. Bale, ordene, honen emaitza izango zen. Hau bera, hemen 4, zeren batuko zitzaigun honena, sortuta hemen, eta hau izango zen egoera. Eta emaitza.